amazing how you can speak right to my heart. 2016ko egutegia osatzeko argazki lehiaketa azken txanpan dago. Inigo Roio eta Ure Iturralde argazkilariek osatutako epaimaiak 40 argazki finalistak aukeratu ditu. Argazki hauek urriaren 3 arte, 5:00 8:00 Aranburu Jauregiko erakusketa aretoan ikusgai daude. Egutegiko argazki nagusia zein izango den herritarrek aukeratuko dute. Horretarako tolosa.es webgunea erabili daiteke, edo Aranburu Jauregian dauden papertxoak bete daitezke. Pertsona bakoitzak boto bakarra emateko aukera izango du. Botoen maleen artean iPad mini bat zozketatuko da. Herritarrek egutegiko argazki nagusia aukeratu ondoren, epaimaiak aukeratuko ditu egutegiko hilabete bakoitza apainduko duten argazkiak. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talk.